Oso ondo ba, de mailara pasatuko gara. De maila 2011 eta 2012 urteetan jaiotako eskualdeko ikasleak. Eta hemen ere bertso atalarekin hasiko gara. Ea ba, eskualdeko bertsolariak nola ditugun. Bi aipamen sari. Lehenengoa Erlantz Furundarena, frikiak, wow! Erlantz, abestuko aldi guzu frikien inguruko bertsoa, ez? Oh, bani gogoz gehatzen naiz, Zeintzu dira frikiagoa? Nik esango nuke frikia direla igande eguerdi batean, oporretatik bueltan, igartzan sariak banatzen biltzen diren jende mordoxka, ez, agian? Irakurri. Katxiz! Abestu? Ez, txalo bero bat. Eta bigarren aipamen berezia, saioa barandiara, euskal mitologia ni. Zoriona saioa, eta zu abesteko prest? Ez? Ai, txalo bero bat. Osondo eta bertso atalaren bigarren saria, txon, Maite Basurto, azken begirada. Seguro. Ai, bueno, agarrura eta Eta... Lehenengo saria bertso atalean, Nea Galbarsoro, nerabezaroaren gazileza. Lea, abestuko aldizkiguzu nerabezaroaren gazigezak. Katxiz. Ai, gustora entzungo nituzke ba, zuek ere. Osondo ba, prosa atalean sartuko gara, 3 aipamen berezi. Unai Etxeberria, mendekuaren erreka. Mendekuaren erreka zer da, misterioa? Bai. Eta zein da protagonista? Nola izena du protagonista? Errege bat. Eta kontatuko diguzu? Ai! Eskerrik asko. Hurrengo aipamen saria, hau ere pixkat lekuz kanpo, Gabonetako zuaitza, Maialen Telleria. Eta 3. aipamen saria, nire arbasoen sustraietara bidaia, Amets Etxaniz. Txalo bero bat, Amets. Zorionak, Amets. Eta jarraitu bidaiatzen zure arbasoen sustraietara. Ederki. Ondo goaz, de mailan, prosan, 3. saria, Fatima, Jare Garai Aizpuru. Txalo bero bat. Oi. Ez zaigu etorri ez Jare eta ez Fatima. Bueno, gorde egingo diogu, ez da, saria. Bueltakan, oporretan egongo da, seguruna. Ederki ba bigarren saria, begira honek oporrak Amets. Maili Azurmendi. Txalo bero bat.
Oporrak amets, Maili, eta orain, bihar zerekin amestuko dugu. Azterketekin dio, Eta ez aldi guzu zatitxo bat irakurriko. Nahiko lan azterketarako ikasterekin. Eta azterketek zer sortzen dizkigute? Kezkak. Kezkak, Garazi, Iglesias, Anuntzibai, txalo bero bat, lehenengo saria, D mailan. Eta prosan. Garazi, zer kezkatzen zaitu orain? Aiene, gaur beste gairik ez dago, Ba, animo, eta ikasi.